Hasteko, mila esker etortzeagatik, Udaberriko lehen egun hontan, Nafarroaren ordezkari naizen aldetik, esan dut pozgarria dela, biltzea, Udaberriko lehen egun hontan, elurra gorabehera, elurrari aurre eginez, aitortu behar da horako egunetan nahikeria pixkat baten duela ateratzak. Egia esan, plazer bat da aurkeztea Juan Karren liburu hau, Nafarro Ateneoaren eta Iruñeko udalaren ekimenez, zazpigarrenez, antolatutako poesia jardunaldi hau, zazpigarren urtez jarraian, eta liburu honen aitzakiatan. Liburu hau da, Iruñeko poesia saria iaz eskuratu zuena, bihotz hauskorrak osatu eta portuntira iritsi dira. Ondoan dudana, Ateneo kide ere bada, bere batez ere laguna, dela aitortuko dizuet. Bada Aragoin sortutako altsasoa bat. Nongoa den galdetutan ikustu berak esaten duela Iruñekoa dela. Iruñekoa dela. Eta berak aspaldi irabazi zuen Euskaltzaindiak antolatutako Felipe Arrexabeitia saria. Okerez banaiz, 93an. Liburu honekin Garraren eta Karroiaren margoak, ez? Karroia hitza, ez? Itxia iruditu zitzaidan, aitortuko dizueten nuela ezagutzen, hori, izotza, ez? Eta jera, bai ezagu zenuela, baina Karroia ez nuen ezagutzen, eta Juan Karri esker ikasi nuen, eta esan behar dut, aitortu behar dut, ez dudala Juan Karri esker ikasi da oso bakarra. Gizon jantzia delako, humila ere bada, apala ere bada, baina askorakin gizona da, eta gainera badaki irakasten, Nafarroko Unibertsitate Publikoko bere ikasleek berretxean duten bezala. Bera bada Euskal Herriko Unibertsitatean filologian doktorea, eta askoraki onomastikaz eta etxeen izenaz eta beste gauza askori buruz ere badaki. Egia esan, berarekin partekatzea poesia ordu batzuk, edo jardunaldi batzuk, edo hitzaldi batzuk ohore bada niretako, eta, bera izan zen Nafarro Ateneoan euskara ereduna, ni orain naizena, eta berak bereizten du, hor pantailan ikusten duzuen bezala, olerkariak eta poetak. Aitor dezagun, ez dela berari buratuko zerbait, gure lagun baten teoria bada, Agustin Zamora, Atxako burua eta bihotza, ere badena, berak esaten du, poetak denok garela, baina batez ere, euskaraz idazten dugunok garela olerkariak, ez? Eta Juan Karrek berak ezpenean horria bi hitzak sartu ditu, nahita sartu ere, ez? Juan Karren liburu hau izan da atera duen azkena edo azken aurrekoa. Ze pilatu zaizkio sariak eta errekonozimenduak eta liburuak, ze aspaldiko Felipe Arrexabeitiaren liburu eta gero hor berak jarraitu zuen idazten, batez ere Maiatz aldizkarian eta Atxa aldizkarian, aitor dezadan berari esker ere, ni ere animatu nintzela aldizkarioetan idazten, eta iaz Maiatzen eskutik Animalia atera zuen. Eta horren gontan, ikusten denez bere ekoizpena, bere produkzioa ari da handitzen, eta, nik besterik ez nuen esan nahi, bakarrik ohore handia batela, berak irabazi izana, iaz Jon Barberenaren liburua ere ikusi denuen. Jon Barberen izan zen euskarazko modalidadean estrainikoz sari hau, Iruña sari irabazi zuena, aurten irabazi du
Joan Karlos Mugartzak, eta jakizue, aurten ere, Nafar Ateneoak eta Iruñeko udalak elkarlanean deitu dutela, Iruñeko hiria saria, eta 2000 ondarrean bukatuko dela EPA. Beraz, idazten duen jendea, anima dadila, eta nik uste dut oso emaitzak duina dela, ez da bakarrik sari ekonomikoa, baizik ikustea norberaren obrak txuri gainean beltz. Eta, bukatzeko, esan ekarri nahi nituen gogora Wisława Szymborska poeta poloniarraren hitzak, ez? Errealitateak agintzen du, guk argi esateko bizitzak bere bidea egiten du. Eta Joan Karrek ere bizitzan bide handia, bide luzea, bide oparoa egin du, eta gainera azken urte hauetan eman dizkigu opari bi liburu hauek, eta esan daiteke bortu handia iritsi dela bere poemekin. Besterik gabe, itzali bali baituzu mugikorrak, hainbat hobe, ez baituzu itzali, mesedez itzali, zer orain gertatak eguken gauzarik enbarazo zuena da, bera, hitz eta pitzaztea eta momentortan mugikorrak astea joka. Joankar, edo zulaik. Bueno, mi esker, Josu, hemen aipatu da gizon jantzia naizela, azten naiz, baina jantzia baldin badago eta lehitua, lehen esaten zen, gizon lehitua, persona lehitua. Hori dugu Josu, baita ere oso pozik nago, bera nire laguna naizelako, ataka estu batean ezagutu nuen, edo erlazio gehiago izan nuen, olerki jaiak edo antolatu genituenean, ikusten nuen jende gutxi egon dela Euskararen alorrean, eta hasi nintzen jendea lepotik hartzen, eta bera etorri zen inongo estakururik gabe, eta orduan, nik ere, nik uste dut uros edo pozik ni ere pozik egon daitekela, horako lagun bat izatea, eta horako aurkezle bat izatea ondo. Bueno, poesia, okarkaria da. Azken batean poesia, euskalitza da ere bai, jakina, baina, guk Agustin Zamoraren bitartez, nolabait olerkaritzat edo hartzen dugu geure burua. Gehien bat, bihotz euskorrak osatu eta Porto Handira iritsi dira izeneko liburutik hartutako gauzak, hartuko dira, baina, pixka bat denetari. Eta intzuzen ere, hartu dudan lehenengo irudia da Arima animaliarena. Baita ere sekretuz beteriko liburua. Adibidez, orain baten adarrak, eta hemen orainaz da gertzen, eta oraina berriz hor daukagu burua. Eta gero badago, nolabait protagonista bat solte dabiena, inonera gertzen ez dena eta da txori bat, liburuan zehar dabiena, markapaso bezala. Eta orduan, poesia, eta olerkiak eta lorkiak. Baina, olerkiak ere ez dira guztiak ez dira berdin. Eta jende asko ikusten du liburu bat, lerroka idatzita, ez du hartzen, liburutegietan eta liburu dendetan ez dira sartzen, eta liburutegietan ez dira irakurtzen. Orduan egoten dira, hautsa hartzen. Zergatik, gero ikusiko dugu hori Tere Irastortzaren ideia bat eta bertzen ditzen zaizuen. Nik uste dut, askotan hauzo lotxa edo ematen da honek zer kontatuko duen, ze intimitatea, ez duzu irakurri nahi. Eta askotan ahazten dugu, azken batean literatura dela. Eta gezurra asko daudela, hemen intimitate gutxi egon daiteke. Beti gauza batzuk egiazkoak dira, eta hori dira nolabait pizgarria, baina gero, egoten zara horri buruz, bueltak ematen, eta azkenean sortzen dena da artelan bat, hori da bintzat nahiko nukena. Beraz, olerkien mundua da odei antzeko bat, gauza asko sartzen dira, olerki batzuk oso karratuak dira, arrimatuak eta denbora asko eskatzen dutenak,
beste batzuk korrontea jarraitzen dutenak, batek idazten duera batera, eta orduan arrakastatxoa da denek egiten dutera berera. Beste batzuk badira happy, ongi ez dakite arazorik gabekoak, beste batzuk maitasunezkoak, famatuenak. Eta, denak, nik nire honek ere, denak ez ditut gustuko. Kontua da, jakiteko, ea gustatzen zaizun edo ez, irakurri beharra, bestela ez dakizu ea gustatzen zaizun edo ez. Baina, askotan, liburu bat gainbegiratzen, gutxi gora beratzen duzu idei, ezta? Eta ez baztertzea soilik lerrotan idatzita dagoelako. Eta beste batzuk, beste leki batzuk dira hauskorrak. Askotan, horiek dira, nire gehien zeren zaizkidanak. Arazo baten aurrean, krisi baten aurrean, idazleak zer proposatzen dira. Eta orduan, horre ikusten dut zeusen izpia bezala, tximista bihartzen dizula. Baina, ematen du, fama txar hori edo ospe beltz hori duela poesiak, eta eleberriak berriz ez, baina eleberrietan ere denak ez ditugu gustuko eta denetari daude. Antzekoak, hori amodiozkoak, bestsellerrak, hipereroskin eros ditzakegunak, beste batzuk ere ordena jarraitzen dutenak, beste batzuk happy, denetari dago pixka bat. Eta bakoitzak ikusi behar dut zer interesatzen zaion. Baina eleberria izateagatik ez da poesia baino behar. Beste genero bat, denak dira honak. Baina, beti gaude hor, askotan esaten zute, eta niz idatziko duzu zerbait prosa, idatzi izan dut. Ipuinen bat edo txikiak. Baina ematen du, olerki gintzan zabiltza, hori da, ez dakit, beste gaitasunik ez duzulako, edo niz idatziko duzu benetan interesgarri den zerbait, irakur daiteken zerbait. Jendeak, espero duelako beti, ipuinen bat edo zerbait historiaren bat errezena nahi du. Eta askotan egia esan narrazioa izan daiteke oso arraza, bestela horietan bezala. Baina beste batzuk, dira, gehiago eskatzen dio irakurleari. Eta gure kasuan, poesian, argi dago asko eskatzen zaiola irakurleari. Oso leku txikian, agian ideia asko zan daitezkelako. Eta irudia asko. Eta hori da, pildora kontzentratu bat, eta askotan, zai izaten da, horregatik aurrera egitea. Ekarri dutenera, Teri Lastortzaren iritzia. Bere iritziz, poesia gaizki ikusita dago, askotan horregatik ematen duelako sekretu bat dagoela, olerkariarena, eta ez den baldin bagaren irakurtzen, berak idatzi duena, ezagutuko ditugula bere sekretu guztiak. Eta, igual beste pertsona baten sekretuak ez dugu interesatzen, hori izan daiteke bat. Eta beste bat, izan daiteke, lehen ipatu dudana, pixka bat lotxa eman dezakela, ikustea zer kontatzen duten. Baina, liburu batean argitaratzen duzuna, ez da batere sekretua. Kajoitik atera duzuna eta filtratua dago. Orduan, niri lotxa ematen didana, uzten dut atera gabe. Lotxa ematen dizuna da, ematen duzunean, edo bestek zer esango duten. Baina, prestatzen duzuna, ez da sekretua. Orduan, alde horretatik, pentsatu behar da, poesia, genero bat, literatura egiteko gogoa duzulako egiten duzula. Gero, olerkari maskaratua ditu dionari, argian idatzitako testua bada 2002koa, baina ez du esaten nork idazten duen. Orduan, olerkari maskaratua, hori anonimoa. Eta, berak argian esaten zuen, poesia ez duela irakurleak baztertzen. Nik uste dut askotan hori ere gertatzen dela, baina irakurlearen errua ere ez dela. Baizik eta argitaletxeena, dena, ez bada sartzen, nik uste dut irakurleak ez bada irakurtzen, besteek ez dute sartzen, eta hemen esaten duen bezala Euskal argitaletxe batzuk inoiz
poesia libururik argitaratu ez dutenak badaudela. Horregatik, eskertu behar zaio, Maiatze argitaletxeari eta Nafarateari eta neurri batean bere sariekin euskaltzen diari, liburuak ere argitaratzen dituztela, baina ikusten da, liburuak sarietarako eta horak jartzen du, 800 lerro gehienez edo $100 oso meheak dira. Gero ez diren salduko, ikusi behar da nola bildoretan edo saltzea. Eta Maiatze argitaletxean berriz, nola badakiten dirua galdu behar dutela, egiten dizutolako totxo bat. Eta da, poesia liburu bat. Poesia, bi bilduma egia esan, baina ikusten da, hau ja jakinda, argitalariak jakinda dirua galduko duela, zaten du, idatzi lasai asko. Eta, orduan, normalean poemariak izaten dira oso meheak. Baina, izaten da, horregatik, sartzeko modurik ez dagoelako eta argitaratzeko modurik ere ez. Orduan, hemen olerkari maskaratu berak esaten du, beti poesia eta lirika galtzailea ateratzen direla, literaturaren inguruan industria bat antolatu delako. Eta orduan, arazoa daude. Sartzea zaila denez, baita ere argitaratzea zailago. Eta orduan, olerkari asko daude munduan, ez dakit, beti mecenas baten atzean ibiltzen, edo Agustin Zamoraren bitartez, edo Luzienen bitartez, argitaletxe honek ez zaituzte ikusten. Ez zara inor. Bueno, orduan, bestsellerrak honen iritziz badira, gehien saltzen direnak, gero literatura, benetako literatura, ez dago litzateke, askotan, gutxien saltzen dena, bestsellerra baldin bada, literatura, baina kontu zibili behar da, horrekin. Gutxi saltzen bada, olerkari maskaratu honentzat, bada, igual, neurri bat jakiteko, literatura on baten horrean daudela. Eta poesia baldin bada, da, ezer ere sartzen ez dena, hori da poesia, literatura horren artean, da, ikusten ez dena. Hori da, bitxikeri bat. Eta, orduan, nolabait, olerkariak beti, nolabait, indioak bezala, azken mohikanak bezala, gutxi gara eta gutxiengo batentzat ari gara lanean edo idazten. Askotan, geure buru batentzat, geure lagunentzat idazten dugu, gero erosiko dugun aldizkarian. Orduan, guk idazten dugu eta guk irakurtzen dugu gero idatzitakoa, guk idatzitakoa eta laguneena. Eta baina, errara esaten den bezala, que Dios bendiga a los presentes y no a la gente. Pozik gode. Hori aurrekoan argian argitaratuak eta hau da, ondestablean, salbatera bizkarentzat egiten duen. Amodiozko olerkiak dira igual importantenak eta auzolo txagien ematen dituztenak, eta lan honak badaude, baina igual kaska handia egin diote poesiari, horregatik edo olerki egintzari. Baina, amodioa bada niretzat eriotzaren kontrakoa. Eriotza, zarretzen zara, eta amodioa berriz, ez dakit ematen du bizipoza, edo negarrak ere bai, etortzen dira. Baina, hor, normala da, baten batek, amodioaren inguruan idaztea. Egia esan, ez zait gehiagik gustatzen, pertsona batek soilik amodioaren inguruan hitz egiten denean. Ematen du, ezin dela sentimentu hori mantendu. 500 olerkitan, hiltzen zait iko susmagakia. Biziak badaude, biziak, pozak eta penek. Hemen adibidez, irakurriko dizuet amodiozko poema bat. Eta, mango dizuet hemen pista bat, Gilarien lurraldean, agertzen da, holako zurrunbilo bat, erortzen dela zulo batean, eta orduan, De Luis Carrollek idazten du kaligrama bat, nolabait, erortzen ari den modura, hariko baden bezala, eta kontatu zer sentitzen duen edo zer gertatzen den aliz
zulora esartzen denean. Nik antzeko gauza bat irudikatu dut, baina Bermeon. Bermeon badago leku bat, hainbat Nestor Basterretxearen hainbat eskulturekin, eta hor agertzen dira Euskal Herriko izaki magiko, mitologikoak. Eta orduan, hor ere, zurrunbilo bat gertatzen da, nolabait maitasunezkoa. Eta orduan, honela dio kaligrama honek. Maitasunezko horrela. Amona mantalgorri, maritxu gorritxu, iarria mandrea, bosta izeak, denak batu ziren lameran, maiteminduen pasealekuan. Lamera da maiteminduen pasealekuan bene ginen zen. Gaueko, mailu, ostada, ekaitzen genua. Eta ni herria. Denak batu ziren Bermeoko lameran, maiteminduen pasealekuan. Kutxunaren alboan, haizearen zurrunbiloan, hori da, entzunezko olertiak. Eta, gero, onditezkere, desamodiozko olertiak. Horiek ere, askotan oso interesak dira. Zer gertatu den, krisi bat egon da, eta olerkariak zer esaten digun, horrek ez duzan nahi, berari horrela gertatu zaiola, edo gertatu baldin bat zaiola hori halako erantzuna eman duenik. Ezik eta igual, erantzun hori bada, pentsatu ondoren, nola izan beharko zen, eta ez den gertatu. Orduan, hau da adibidez, desamordioa dira. Gorriz, hori beste kaligrama bat, bihotza odoretan. Eta bihotz hauskorrak, bako baten osatu, osatzen ari diren, bihotz hauskorrak, hori neko hitz betikoa. Bihotzak beti izaten dira hauskorrak, hemen saiatu naiz, nolabait topiko bat dena, ez dakit, poetiko edo biakatzen. Bihotza beti izaten da hauskorrak. Bihotza hauskorrak osatzen ari den bitartean, baita ere oraindik ere doletan dago, eta lako baten, eta portuan dira, iritsi dira. Horrean, desamodioa eta lasaitasuna. Ezin gara bizi beti lasaitasunean eta postasunean, eta portuan dira, iritsi dira, horatuak bezala, ezta? Ezin gara beti bizi, egoera depresibo batean, eta ez dugulako ikusiko zer dagoen on. Horrean, portua ere hor dago, eta bizitzaren alde guztiak kontuan hartu behar ditu. Gainera, portuan ere egoten dira arazoak. Hemen arrantzaleak hil daitezke itsasoan. Orduan, arriskua dago leku guztietan. Baina, talatik leku Bermeoko goiko parte batetik, tala ditzen den horretatik, arrantzaleek ikusten zuten, zaintzen zuten itsasoa berrola zegoen eta da. Arriskua dago beti, baina bizitzea bera ere arriskutsua da, arrisku garria. Denotiko gara bizitzeagatik, ongi dago bizitzea, gauzak ikusteko. Eta, orduan, dizuet, bihotza hauskorrak osatu eta portuan dira iritsi dira, liburu honen lehenengo olerkia. Bihotza, gure bihotz urratua, hauskorra da, hautsa da, hauskorra da, hautsi da gure bihotza, hautsi da, une honetan, hasten da zerotik, hutsetik. Hori bada, hutsetik muga beraino. Hor dago, liburua 5 atitan egina. Gure gorri igurriña zuri goian orlegia. Gure ikurriña goian gorri zuri orlegia. Eguzkia zeruan. Kaino txiki bat igaka odei txuri batean.
mastaren gainean. Txalupa etxera dator. Olatuak, balearen eizan aritu da. Txikota eta kordela txerrintxan sartu. Familiaren biziraupena bermatu behar da. Baleak ez du atzean bere kumea uzten. Olatuak. Hauxe da Gailegama osotara, liburuan agertzen dena. Gure gorri ikurriña zuri goian orlegia, eguzkia zeruan, kaio txiki bat egaka odei txuri batean, mastaren gainean. Txalupa etxera dator, balearen eizan aritu da. Txikota eta kordela txirrintxan sartu eta zaina lortu bide, hango euskara da, behar da. Lumera familiaren euspena bermatu bide, lumera balearen gantza. Gosearen arriskua, arrantzaleen galtzoria ekidin bide, baleak ez du atzean bere kumea uzten, kresalaren usainean geldo, baina harin beldurtzen ditu denak. Talatik itxasoa zaintzen da, ez larritu, olatu. Bitx apur bat, baga dorpe bat, eskailerak itxasotik lehorrera doaz. Ongi etorri, portura llegatu zara kofradiako kaira, gizon bategaz txakurra, arrantzaleak batelan, eguzkia zeruan bai. Bueno, ongi etorri portura, hau da, zubiertasunaren lekura, bidai baten ondoren, ara llegatu gara. Ongi etorri portura, llegatu zara kofradiako kaira. Euria ari du, jende gutxi dago kalean, hiru lagun aterkinaren azpian. Eta hemen link bat jarri dut, baina gero ikusiko igual denbora badago. Eta hemen liburu honetan, lehenengo liburuan, itsas marinelen inguruan hitz egiten duen. Orduan, ematen du rekurrentea dela. Itsas marinelen historia edo ikusten da ezin da sartu baina, interneten. Bueno, beste poema batzuk izan daitezke, zoriontasunaren, egan egiten ari gara, egaka zeruan. Zergatik, bihotza euskorrak osatzen direnean, ematen du, ligeroago, harinago, zabiltza, ongi zabiltza. Eta ez duzu beldurrik edozein gauza egiteko. Igual, inoiz ere egingo ez denukena, ze bihotza hautsi baino lehenago, askotan egoten zara rutinaren menpe, eta hueltaka gauza berberak egiten eta eta krisi bat gertatzen denean, hasten zara egiten, igual inoiz ere egingo ez denukena. Eta orduan, tximeleta baten modura sentitzen zara. Hemen badugu beste kaligrama bat, baita ere hemendik hartua, bihotza euskorretatik hartua. Eta, nolabait hasten da betik. Tximeleta pinpilin pausa, begietako kutuna, lorez lore egan etxeko larrera atorrena. Zerua kolorez margotzen, otzadarraren adar arkuetan pausatzen, nire bihotza gaitzen, maite zaitut. Pinpilin pausa, maite zaitut, hemen maite maite haut. Eta hoxe da, olerkia. Tximeleta, pinpilin pausa, begietako kutuna. Lorez lore, egan egiten. Etxeko larrera atorrena, zerua kolorez margotzen, otzadarraren arkuetan pausatzen, nire bihotza gaitzen. Maite haut, maite zaitut maite.
egan egiten. Denbora batean, gaur Euskal Herriko gaien aldeko mugimendua, gaur egun aldatu da, baina egan beti iruditu zait oso egalaria. Hori, sensazio hori askatasunaren, ez da? Basa bihotza. Hori, tximeleta, oso jostaria da, baina eta neko inozentea. Baina, askotan, badazpare ikasi behar da. Eta orduan, nik uste dute, animaliek eta guk badugula gauza asko aman komunean, askotan animaliagoak izango bagina asko zere hobetu. Oso maltzurrak izaten gara eta zenbaitetan eta animaliek ezin dute logika hori ulertu eta horregatik garientzen ditugu. Nire bihotza ere aiatzen naiz ekologiko izaten edo animalian kasu honetan txakurra izaten. Hau da, nire txakurrari idatzi nion olerki bat. Argos Traunkari. Oiukari naiz ibai eta oderien bitarte txuri honetan, eta munduko lau izkinetan oraindik zain nauzularik, sua eskatzen diot zeruko hortziari. Edadezala ekaitza lurraren 12 atenen gainean, ikusi nahi baitut lurra desegina. Zu gabe ez baitago, ez lur, ez zerua. Eta, beti, arima edo basa bihotz horretan, hemen beste bat, Argosi, ditzen zen Iban, Argos, ematen du klasikoa, Iban zen bere izena, baina poetikoki Argos, utziko dugu. Argos eta Artzaina. Aserratu zen Artzaina eta joan ginen handik lasterka, gizonaren birauetatik urrun. Prosaz noiz idatziko duzu zerbait, hemen daukaz. Prosa poetikoa. Eta horiek dira, liburu honetan dauden txori libreak. Horre, nolabait guztiz arima librea daukaten. Asabietz. Beste olerki batzuk ere izan daitezke lurrari lotuak. Adibidez, kasu honetan nik hemendi sakratuari egin dizkiot batzuk. Niretzat, sakandarra izanik, Sandonatu, Berien mendia da, niretzat mendi sakratua. Lakuntzatik ikusita, edo etxarririk ikusita, edo lepo guztetatik. Badu ikuspegi ezberdinik. Baita ere, Josuren emazteak, Maitek, egin ditu akuarela batzuk, 3 leku ezberdinetik ikusita, eta beti izaten da oso ezberdinik. Mendi horretan, Zaratustra bizi da. Hor badago bere burutazioetan, eta orduan ahots divino batek esaten dio. Berien mendi sakratutik jauzi Zaratustra jauzi, menditik jauzi, eta zaurien ikasbidetatik ikasi. Ez egon lo, ez meditatu horren beste. Zoaz, dakizuna bestei kontatzen. Eta orduan, handia, eta orduan, hau da, Zaratustrak erakusten diguna. Menditik jaitsi ondoren. Ilargia eta eguzkia. Goian daude eta goian dakuski torain batera. Gutxitan gertatzen da ordea. Artizarra ere nabaritzen da guztien gainean. Iluna barra da, bai, arrats beheran. Baina mina egiten du oraindik ekiak. Zuzenean begiratu nahi ezkero. Betiago airea dago, eta mugagabea. Atmosfera da, eguratsa. Eta hemen behitik lurra. Eta honen gainean ura. Eta leku guztietan sakana. Jainkoaren eta gentilen sorleku ederra. Baina, esan dugun bezala, beste batzuk oso interesgarriak dira ere, gure anima mugitzen dutenak. Astindu behar gaituzte. Sentimentu guztiak onartu behar ditugu guregan. Eta baita ere, tximista zerusek bidaltzen diguna. Eta orduan, hemen, euskalduna, baita ere, Zaratustrak esaten diguna.
Zure kultura ezagutu, zure erroak ezagaztu. Oioa ez da osarta, oio guztia. Halere, kaleratera naiz espataz eta sastakaiez jantzia. Labana bezain zorrotza izan daiteke, nire hizkuntza bereko bat ikutzen badute. Arrazoizkoa baita arriskatzea, maite duzunaren alde, gorrotatzen zaituenaren kontra. Zentzuzkoa baita ausardia duintasunaren sari ederraren truke. Roots and culture, da? Ezagutu zeure erroak eta zeure kultura. Neko irudi redezalea, Rastafari. Esna adil, esna. Zomorroak, saguzarrak eta eskorpioiak izanen dira gure lurraren jabe. Itsasondoa pielagoko arrainek populatuko dute. Eta gu libre izango gara. Nola eguzkiaren argiak kriseilu baten barruan. Adiez bagaude, hemen ere, berriro borroka. Txakur bat bezala, zure oinak bilizkatzen ondoan izanen duzula, esaten dizu beti. Baina zuk pertsona bat nahi duzula diozu. Ez txakurrik. Txakur bat bezala, zure oinak bilizkatzen ondoan izanen duzula, esaten dizu beti. Baina zuk pertsona bat nahi duzula diozu, ez txakurrik. Oda, BHO, bihotza hautsiak osatu eta portu handik eritsi dira. Berrogeita hamaikagarren zede. The Church of Santa Escali, Eskinki. Bizitzaren eskaileran, Red Skin izandakoa duzu goren buruzol gorria. Denborarekin, gauzak aldatu egiten dira. Eta zahartzen ari gara. Baina bihotzean, beti, jendeak beti, gazte, sentitzen du bere burua. Buruzoi gorria, bihotza ematen du bat dela, inoiz ere zahartzen. Kedarra baino okerrago zenura. Eskua luzatzen nion, eta berak hausiki. Ni apal, bera petral. Barrabas erretxina bizirik eta edik ere bai. Larun bat goiz batean, Elizaren ezkilek esnatu ninduten. Bere omenez ari ziren. Erio zuriak eraman baitzuen. Agian, erio zuri ederrak baimena emango dit, infernura edo alden lekura joateko, eternitate osoan bera dagoen lekuan ez egoteko. Joan direnek, baita ere beste sorta batzuk izaten dira, ez dakit, galezi bat daukazunean, joan diren lagunei edo pertsona famatu behar. Putxantitx erail zuten goizean. Gauko belardi txukun eta bide zainduak ez dira ez gure begi niniek ikusi zituztenak. Goiz hartan ikaratuak, kanioien hotxak entzun genituen, heriotz zigorra ezartzen zuten unean. Ez dira berantiarrak, lehenagokoak dira, oroimenerako mingarriak eta ahaztezinak. Hau, jolasten ari ginen egun hartan, justut jai eguna zela edo ez zutela klaseik eman, baina ari ginen gaztelu Huerta del Castillo, nortan inguru bidean, jolasten eta San Cristobaretik, ezkabamenetik, baita ere, salba batzuk bota zenuzten. Gero, entratu ginen, pertsona bat hiltzen ari ziren. Agurra, orduan, joan direnen alde, Mari, Mairuak, Akerbeltz, aritzazue zuen beso amoretsuetan. Iraileko oian beltzak, Juan, Enbor, Azal, Izerdi, Adabegia, moztu zuten koldarki laino errugabea kerru berdez erein zuten goiz ilun hartan. Txakur talde gartxu batek, jabearen esanetara ohitua eta hainbat borrokatan erabilia, atsegin osoz tirokatuko zuen musutuk Paredes zuaitzaren neurria. Halere,
Historiaren gaitzespenaren ezurra eta erretxin errea izan da haien soldata. Benetan bidezkoa, aizkora, amodioa eta askatasunaren ordez, ozoina, lupua, zigorra banatzen dituen merzenari talde usteldu horrentzat. Eta baita ere, iraieko oianei buruz, baita ere, olerki bat badago honetan, baina pixka bat mozorratuagoa. Ze iraian egon ziren fusilamentuak. Sua izan zaitezen. Su gorriak zirikatzen na, dantza zoroan eta arnasa eskaintzen diot. Izan zaitezen sua, argi ta sua, ta su indartsua, garbitasunez. Beti izanen baitzara sua, leialtasua, ta su gorri-gorria, humiltasunez. Beti izanen baitzara sua, maitasua, maitagarri tasua, tasu beroa, eztitasunez. Beti izanen baitzara sua, edertasua, tasu kartsua, maitasunez. Izkiriatu baitituzu suaz, paper zurian musen atxak isuriz, paradisu urruna urbilduz, letrazko musuak amultzuki emanez, bihotzen lirika goze sukarra susurlak areagotuz, Olimpoko olerki oberenak suzko egalen azpian, babesa emanen diguzu egunero suaren hitzez irribarrez jantzia, zu beti izanen baitzara sua. Hau egin genuen Karmele hiltzenean gure taldeko bat, eta orduan berari utzen ditzaion idaztea bi olerki bera, baina bi lerrotan, orduan hemen sua gutzi genuen hirugarrenean. Bueno, ez dakite oso labur edo oso luze egin dudan, baina bukatzen ari naiz. Joan diren guztiak, ilargi Amandaren eskuetan uzten dugu. Orain arte, ez dakigu zer gertatuko den etorkizunean. Stephen Hawking duela gutxi hildela, berak horrek esaten zuen, galdetzen ziotenean, aber zer zegoen, Big Bang baino lehenago, berak erantzuten zuela, aber zer zen iparburuaren iparralderago zegoena. Iparburua, baina orain bera joan da hemendik, eta nire galdera litzateke Stephen zerbait aldago iparburuaren iparraldera, bera jakingo du. Ez badaki horrek esan nahi du, gureak egin dugula. Duela. Eta bukatzen ari naiz, keinu bat lehengo Iruñari. Ze bera ere Iruña nolabait aldatzen ari da. Bada herri txiki bat, hiri txiki bat. Baina denbora batean erreinu indartsu baten hiriburua. Orduan ez gara gaueko bauntzaren estularen parekoak. Hiritarrak, hori atxarrak izango duken bezala, hiritarrak gara. Baina gure hiri hori txikitu da, gero eta txikiago egiten da, eta desagertzen ari da, mapatik desagertzen ari da. Eta gure Iruña zaharrarekin batera desagertu da leku niretzat emblematikoa bazen Atxe Zementerio, hori bat zegoen Iturraman. Bazen etxetxo bat, denbora hartan denak ziren txaletak, etxe txikiak, eta pikondoak eta denetarik zegoen, ustutzen ari zen auzoa, gero etxe handiak egiteko, eta horren sartzen tezke leku guztietan, delitorik egin gabe, zen quebrantamiento de morada edo allanamiento de morada. Eta bizirik zegoen leku bakarra, mendik ere jabea zeukana, ondoan zegoen Lopezen frontoia, nik uste duen nirea zela, Lopez ere banintzen. Eta orduan ondoan bat zegoen Atxe Zementerio, bazen taberna bat,
eta taberna txiki bat, bazen etxetxo bat, eta horretan bazeukaten kanpoan igelara jolasteko jostailu bat, maitxo bat, eta bere igelarekin eta guzti. Eta orduan, txirrindularekin ibiltzen ginean, gero beti joaten ginen, ara, freskagarri bat hartzera, edo laranja bat, edo. Eta orduan, txezemeterio ereitzi edo horren ereizpena gertatu zenean, gelitu nintzen oso triste. Txezemeterio, berare. Baziren oraindik, bai, etxetxo txikiak, jolastokitik hurbil, utxik, utziak. Ordurako jaberi gabekoak. Auzune berri bat, milaka etxe berriak, leku hartan eraikin ez zituzten, zuhaitzetara igo eta pikua jatera, ara joaten ginen leku berean. Eta etxetxoa, igela jokua eta emeterio bera, lurrarekin berdindu zituzten denak batera. Bueno, onaino iritsi naiz, poesia, olerkaria gara, jartzen dut. Edo ez gara, zer gara. Mila esker entzutagatik eta, ez dakite nahi baldin baduzue, hitz egin dezakegu, nahi baldin baduzue, irakurriko ditut beste olerkiren bat. Baina, nuen jendea nekatu nahi, eta gutxi gora bera hori izan da nire proposamena. 3 une ezberdinetan bizi izan naiz, lehenengo liburuan, hor, bazen lehiaketa antzeko bat, eta zegoen dena burritza, horregatik beti liburu horiek neagoak dira. Eta, esaten dudan bezala, Maiatz elkarteari eskertu behar zaio, nolabait dirua hartzeko edo beldurrik ez izatea. Normalean, bilduma bat, olerki bilduma bat egiten denean, ematen du, olako hain potoloak ez direla, baina arrazoia izaten da, triste bada ere, izaten da, askotan, guztiz, ekonomiko. Hori da nire jarduna. Liburu hontan, aipatu du Juankarrek agertzen direla xoriak, irudiak eginak dira Agurtzane Anduezak. Agurtzane Andueza Iruñan sortutako emakume bat da, margolaria, oso artista interesgarria, baina, Zugarra Burdin bizi denez, bizi da mugaren aldetik eta bertzetik zubiak eraikitzen eta kontuak lotzen, baina egia esan Iruñan nahiko ez ezaguna da. Nik nahi noen azpibarratu, bere irudiak oso interesgarriak direla, eta ez nuen nahi hori ahantzi. Eta ez nuke ahantzi nahi ere komentatzea, bihotz oskorrak osatu eta kotondura iritsi dira izeneko liburuaren ale batzuk badituzuela hor eskura, hor, katze aldean, orduan gero ez joan hartu gabe bana, bai? Aukera egon badago alderak egiteko, edo zerbait proposatzeko, edo zerbait iruzkine bat edo beste egiteko. Nik bestela, nahi nuen aipatu, zuk ekarri duzu harira, Teresita ikastortzak, Teresita entzuten aldin badit, gorriak eta beltzak gotako dizket. Tira, tere ikastortzak esan dakoa ez argian argitaratutako artikulu horren haritik ez, nik hori poesia exigentiagoa dela ez, Bernard Gari, poeta katalanak, berak esaten du narrazioaren eta poemaren arteko diferentzia badela, poesia bat azken finean dela partitura hori bezala. Eta partitura hori interpretatu behar dela. Norberak behar dela osatu. Norberak bere bizipenekin, bere eskarmentuarekin behar du nolabait osatu eta jo. Poema hori jo, partitura bat balitz bezala. Zentzu batean nolabait jaikuekin gertatzen den bezala, azken finean jaikuek, Japoniako poesia artefaktu tipioik ez dute sentimendurik adierazten, ez da poesia lirikoa, bezikan sensazioak eta norberak,
osatzen du bere esperientzia. Adibidez, hemen hau bai dela liburu bat zorionekoa, nahiko happy. Nire asmoa zen, beti arazo baten aurrean, bukaera polit bat ematea. Ez dakit non entzun nuen, ez dakit egia den, baina Hitchcocket egin omen zuen pelikula bat oso ona, baina bukaera txarra zeukana eta inork ez zuela ikusi nahi. Eta horren ez da zuen, hemendik aurrera pixka bat irakurleari edo ikusleari hemen bertzaliola pixka bat atxa, eta zuen bukaera guztiak ona. Eta horren hemen kontatzen dena, erantzunak badira literatura. Ez dute beti esaten nik egingo nukena egoera normal batean, eta egingo nukena balizko egoera on batean. Orduan, niretzat malutak eta hor kontemplazioan egotea zaila izaten da. Baina bai, despistea baldin bada edo txoriburua, txori hori horren antzeko izatea baldin bada nire alde poetikoa, nik uste dut, poeta batzuk oso zehatzak ere badirela. Hortan ere estereotipo asko daude. Eta nik uste dut poesia, nik ez dut esan zaila badenik narrazioa baino, hori ez dut esan, baina genero ezberdinak eta nola sentitzen naizen ni lasaiago edo gustorago. Segurazki lerrotan idazten. Baina lerro batzuk askotan gero batu egin ditut eta ateratzen da hor zerbait prosa poetikoa ere bada aukera bat, niretzat. Baina niretzat ateratzen kontatzea ez dakidalako eta interesatzen ez zaidalako, nahiago dudalako igual hartzean Alberto Ladronen liburu bat eta ikustea novela beltzon bat edo hemen jende hona badago, Jokin Niezen liburu bat edo Jositxorena, eta ikustea beste zer esan nahi didaten, zer ateratzen zaien, nik ezer ere behartu gabe. Hemen ere badaukagu zure olerkiak eta zure itzulpenak, nik dituzke egingo itzulpen bat, ez zait ateratzen zaidana da, poema bat egitea. Hori da, orduan nik emateko dudana. Baina horrek ez desan nahi, hau zailago edo errezagoa denik. Eta hori jaikuekin nik uste dut nik dudan arazorik larriena da ezin naizela zentratu ez dakit errealitatearen puntu batean meditazioan edo Zaratustra bezala da. Bereraz esaten dio dela abots jainkotiarrak esaten dizu, esnatu eta zoaz ibarrera eta hasi mugitzen. Lehen ere ipatu duzu hori narrazioaren eta poesiaren arteko hortan, jendeak beste estereotipo bat da, jendeak bai esaten duzula, eta noiz idatziko du novela bat, azkenean norbait, Ruperrek kantatzen zuen bezala, eta hi bertso txikietan, gure Euskal Herria hontan dago bezala, eta hi bertso txikietan, hori beste estereotipo bat da, beste galdera behin eta berriz egiten dena, eta jendeak nolabait poesia bigarren mailako zerbait balitz bezalako aurre juzkutik abiatuta, behin eta berriz egiten dizun galdera, novelari duzun hortira erango derik. Bai, orduan hori ikusten da, poesia nire iritziz, poesia eta prosa gauzak ezberdinak direla, baina poesia ez dela prosa baino zailagoa. Jende guztiak uste dut, importantena dela gauzak kontatzea, ipuinak egitea, jendeak zerbait entzun nahi du. Orduan poesia nolabait beti gutxien sartzen dena, argitaratzeko arazo gehien dauzkazuna, eta azken batean frustrazio iturri izan ziteken, egongo ez balitz Euskal Herrian, Maiatz bezalako aldizkari bat, edo Atxaren poesiaren moduko bat, gero beste batzuk badaude guztiz itxita. Edo, izena lortu ezkero igual izan zen dezake sartzea, baina segurazki
jende askori ez da interesatzen, leku batean ez pasa dituzte harrera inoiz ere egin, gero jartzen dituzu zeure bidea. Eta nik uste dut hori ere osasungarria da, ze gauza ezberdina daude eta bakoitzak hartzen du bere ibilbidea. Bihar goizean gogoratzeko. Goizeko lehen orduetan. Etxetik ateratzean, eta hotzaren hotzez, eguzkileen diztirak ikusten ditut zure mendian. Izan ere, suzko biribila bere margo bizia edatzen hasiko da. Oainotz, baina pixkana berotuko duen egun berrian eta nire gorputza inguratzen duen airearen ezetasunean. Eskuak berokiaren poltsikoetan sartzen ditut. Eta ahoa eta bufanda, eta ahoa eta sudurra, bufanda edo kasineta grisaren barnean. Bide luzea geratzen zait oraindik etxetik lantegirano. Autoa ondatu baitzait eta oinez bainoa lanera. Aurrera segitzen dut hiriko karriketan barna. Galtzen naizen bitartean, eta badakit, oraindik zurekin nagoela. Masaiak eta kopetaen azala, zure musuak, oraindik guztiak. Supolita da, ez dakila esan, bihar goizean gogoratzeko modukoa ez, etxetik ateratzen zale. Gero, zatea gaitasun hori, nik asko miresten ditut olako olerkariak ez, kapazak egoera horretatik ateratzeko poema, ez? Alegia, ondatu zaizu autoa, eta kapaza zara ateratzeko libretatxo bat, eta apunte bat egiteko, ez? Nik ez dudan gaitasun hori, ez? Igual jaikoak harrapatzen ditut, jaiko historia naiz gehiago, ez? Olako zea baino, ez? Bueno, azkenik konponduko zenuen autoa. Bai, horrek esan nahi du, egoera rutinario bat, autoa ondatu da, baina hori berdin da, ze egon zara gauean gustora, hendik ere baduzu maitalearen musua masaietan, eta, orduan pozik zoaz, eta horren baduzu aukera gainera hiriko kaleak ikusteko, ez dakit. Bada, gainera, nik uste dut nire olerkiak nahiko prosaikoak dira. Kontatzen ditut historiak, historia txikiak. Eta hori da, instante bat, eta egiazkoa. Egon zaitezke ni oso gundi jartzen ditu egia zen, autoa ondatzen zaidanean. Ez dago olerkiak egiazteko moduan. Baina, esan dut, hori da, buelta ematea, horri. Eta askotan, bulegoko lana ere egitea. Esan dut, jakitea, baduzula, aldizkari bat, publikatuko dizuna, idazten duzuna, horrek ere ematen dizula saitasuna. Jakitea maiatza dagoela edo atxa dagoela, orduan, badakizu bidali behar dituzula olerki batzuk eta esertzen zara idazteko. Bestela, beste galdera hon bada, haizuet. Eta olerkiak idazten dituzuenak izango zarete depresibo batzuk itzelak. Pozik baldin bazaudete, ez duzu hartzen hor, pote batzuk hartzen edo kubata batzuen artean, ez duzu hartuko libreta idazteko hor, buratu zait bat. Orduan, ematen du, beti bakarrik zaudenean edo gizartetik iaia kanpo zaudenean idazten duzula, eta ez, askotan, lan sortzaile bat egiten duzu, literatura egiteko unean, baduzu ere zeure tartea. Eta gainera, ematen dizu atxak, lanean askotan neko hortan depresibo izan daiteke lan, askotan. Lan handia egoten delako eta presiopean zabiltzalako, eta orduan, atxeden hartzea izan daiteke lana saldatzea, edo bete beharrak saldatzea. Eta gainera, jakinda, baduzula konpromiso bat, engaiamendua aldizkari batekin, esertzen zara, eta orduan ordenatu egiten dituzu zeure ideia. Eta igual autoa ondatu zitzaizunean, egon zinen oso haserre, baina
eta ez zenekien zebila bezartu, zenbakiak ez dakizkizu, baina gero olerkia egiteko unean, bilatzen diozu beste buelta eta ikasi egiten duzu, Nik uste dut, liburuetatik gauz asko ikasi dut. Zer bilatu behar izan ditut beti bukaera onak edo positiboa. Eta bestean berriz badaude zartako asko daude. Bueno, hori eta maiatzek deituak Pasemilion karrikako tabernan. Okeres banaiz, hau izan zen bazkari izan genuen ez, maiatze bizkariko kolaboratzaia 30. urtea edo 35. urtea, ez? Mendearen egosenti honetan, olerkariak, Euskal Herriko hizkuntzaren urre bilaketariak, taberna klandestinoetan batzen dira kontrabandoan darabiltzaten hitzak elkarri trukatzeko. Oso prezio merkean. Olerkariek noski, ez dute poetatzat jotzen bere burua. Haiena baita ezkutuko ofizioa, isilpekoa, bizio kutsua duena. Dene badakite, bai inork, ere, ez du fitxik erraiten. Beti gauean eta bakarti lanean ari baitira, olerkiak idazten. Izalpen hobeki, bakizu. Sorginak bezala, bombilla txar guztien azpitik, horrealde txuri guztien gainetik, ogibide zarrena ezpaira prostituzioa. Tabernetako keak babesturiko olerkigintza baizik.